Eta, nola lortu duzu? 15-eko nola lortzen duzu horre eukitzea? Joder. Es el retorno. Vale. Zein da epailea. Bai, ja. Ja prest dago? Bai. Eguerdion landare toki errugbi zelaitik. Gaur ere igandea izanik partida dugu ikusgai landaren. Hain zuzen ere ohorezko Espainiako ohorezko B mailako elite multzoko 6. jardunaldiko norgehiagoka. Kanpoko taldea, Madrilgo taldea, Colegio Mayor Cisneros eta etxeko taldea, CMO Hernani. Orain dela minutu bat eskas hasi da norgehiagoka eta dagoeneko ikusten duzen bezala iruditan, Armailen aldetik, Uztartze bildoa Hernaniren alde. Oian Dominguezek sartu du pasabide txoan, eta eskuinaldera errekaldera zabaldu ondoren, Hernani ari da erasoan Cisnerosen zelaian. Hain justu ere 10 metroko esparruan, eta gaur hasieratik anaiak ditugu lehen lerroan. Urtzi untzue eta Xabat untzue eta horietako batek, gero zein den bata bestea, ez da zuen pentsa erresa denik nik ongi jakitea, baina Uztartze ireki irabazi ondoren, beste Uztartze ireki bat, betire Hernaniren aldekoa, Oian Dominguezek zabaldu eskuinaldera, eta Uztartze irekia 5. jokaldian, 5. fasean, orain Anartze erosegi tartekatu da, eta zigor konprea Hernaniren kontra. Berak, Anartzek egin duela adierazi du epaileak. Laizter emango izkizuegu talde bien 15-koak, baina ikus ezagun zer egiten duten madrildarrek itxuraren arabera albola bidaliko dute, zangoz baloia eta eskasa beraien alde izango da. Alegia, urdin eta, bueno, bi urdin kolore dauzkate, enaiz ni oso jaioa koloretan, eta galtza txuriak Hernanik ohiko jantzkera dauka, txuri gorri berdea eta galtza gorriak. Eskasa orain alboko sakea Cisnerosen alde, Hernanik dituen laguntzailea Kronika egunkaria eta Keinu lantegia. Hoien iragarkien azpialdean, atera dute madrildarrek eskasa alboko sakea, baina Hernaniren entzat da orain Uztartze ireki horren ondoren, defensa ostika da, zangoz luze jotakoa. Esan dizu, 6. jardunaldia, eta haue dira gaurko norgehiagokak. Atzo bi jokatu ziren. Esan bezala, San Kuatek, Kataluniako talde Valentzian 12 eta 23 irabazi zuen, arratsaldeko 4etan jokatu zen partidan, eta Belenosek, Abilesko taldeak, 26 eta 43 irabazi zion Kataluniako Hospitalet taldeari, arratsaldeko 3etan jokatuko norgehiagokan, eta orain, bi norgehiagoka dira jokoan.
alde batetik 12:30 hasi da La Rozas Gernika, momentuz Gernika 3 eta 6 da aurretik, La Rozasen kontra, eta bestetik hemen, CMO Hernani eta Cisneros. Landare toki errobi zelaian, momentu honetan eguzkiak jotzen du, nahiz eta zeru goian odeia gara eta ona dabiltzan, baina egia esan zelaiare bikain, ondo zainduta, eta gehiena berdegunea da, belarra, gure belar goxoa, eta maitagarria. Cisneros erasoan, zelai erditik igaro dira, uztartze ireiki eragin, eta aurrelarien bidez, lehenbizien metroko batzuk egin, eta ezkerrera, errekaldera bideratu dute jokaldi eskura. Orain, Pablo Floresek jaso du baloia, eta aurrelariekin, ez? Gibelera hil ordenetako jokaldia, eskuin egalera, armailen aldetikoa, egalak jaso du, ostikadatxoa Nikolas Hinojosak, baina azkenean ez dira llegatu enseo egitera. Horren ordez edo truke, Madrildarrentzat, aukera aparta, Hernaniren esago lerrotik, 10 metrora direlako, hor nun bait, uztartze bildua, eta baloia Madrildarrek eskuetan, aurreko lehen lerrokoen pasabidetik, pasarazteko asmoarekin. Arriskutsu jokaldia, eskuin marratik 5 metrora, baina ensego lerrotik 10 metrora, eta baloia sartu du Pablo Floresek, eta gure keinuak, epailearen keinuaren arabera, Hernanik behartu du erorketa hori, baina uztartze bildu izango da berriro Cisnerosen alde. Pablo Flores baloiarekin. Laster, pixka bat arintzen denean Madridarren erasoa, aipatuko izkizu 15-koak. Hernani baditu hainbat utxune, joan den igandean jokatutako partidaren ondorioz, baina Pablo Flores agintzen bere aurrelariei, baloia zangoetan hanketan dutela, eta orain ireki du Pablo Floresek baloia ezkerraldera, enseiotik oso hurbil Madrildarrak, eta azkenean azkenean ensegua partida hasi zenetik 7. minutua. 7. minutuan Cisnerosen ensegua. Beraz, huts eta 5, eta lehenengo ensegua. Laiztera aipatuko izkizuegu. Hainbat xehetasun abardura, 15-ko dagokienez. Ikusi izango lehenengo zer egiten duen Santiago Stulek, Cisnerosen gibelekoak. Ez du aukera txarra. Eta uste dut kanpora jundela, beraz hortxe diardu markagailua. 7, huts eta 5 Cisnerosen alde. 3 eta 11 ari da nagusitzen bestetik Gernika Madrilen, La Rozasen kontra. 15-ko gabe dituzue. Cisnerosek hauxe zelairatu du. Leon Gonzalo Guillermo Espinos Arroñak, orpokatzaile Andres Marco bizenbakiarekin, 4 eta 5 Lukal Julingit eta Guardian González. 3. lerroan Juan Ozonas eta David Serrano egaletan, eta 8 Ander Iturriotz, uztartze irekia Pablo Flores, joko zabaltzailea Xavier González, ezkerregala Nikolas Hinojosa,
14 zenbakiarekin eskuin egalean Diego Sánchez, eta erdietan 12 eta 13 Nicolás Petros eta Manuel Gutierrez. Eta gibelean, lehen aipatu dugun Santiago Stulel. Hernanik aldaketa desente egin ditu, baina jarraituko du bitin bate Hernaniarren jokoa, erasoan ari direlako, ia danik Cisnerosen zelaia eta zigor kolpea eraginez. Hernanin, Urtzi Unzue eta Xabat Unzue dira Arroñak. Arroñak edo, hobeto esan da, Urtzi Unzue, Arroin bat, eta Xabat Unzue orpokatzailea, eta eskuin Arroña Adrián Sánchez. Lau zenbakiarekin Markel Lakadena. 5 zenbakiarekin Andoni Larrarte, gogoratu behar dugu, abezia hartuta dagoela. 3. lerroan 6 zenbakiarekin Iker Eizmendi, eta 7rekin Xavier Lucas. Eta giltza 8rekin Joseba Diaz de Mendibil. Orain, zigor kolpea, Beñat Arizetak jaurti duena, eta baita lortu ere! Baita lortu ere! 10. minutuan, Hernani hurbildu da, markagailuan, 3 eta 5. Eta jarraituko dugu 15koarekin, 9 Uztartze erdia, gaur Oian Dominguez, hasi da, Gernikaren kontra Aieko Miner hasi zen, gaur Oian Dominguez. 10 Ekaitz Arrozpide joko zabaltzailea, igandean etzen astapenetik hasi, baina gaur bai, 11 Peru buru gain. Erdian, 12 Beñat Arizeta eta 13 bigarren erdia Jokin Olea. 14 zenbakiarekin eskuin egalean German Lekube eta 15 zenbakiarekin gibelean Jokin Olea. Ea ba. Karabel gasolintegia, Pimat Alizeta eraikuntzarako txuzena saltzen dituena, Goros eta LKS iragarkien azpialdean atera du Hernanik Uztartze bildua eta baita irabazi ere ondoren defensa ostika da, luze, eta orain gauza bera, baina kontraerazoan jarraitzen du jokaldiak eskura jokatuz, eskuin aldera, han LKS, lehen aipatu dugu, Bigmat, Alizeta, hoien azpialdean, eta eskuin egalean, errekaren aldetik. Uztartze ireki Adrián Sánchezek eragindakoa, eta korrikaldia aparta, gutxinez 22-25 metro irabazi ondoren, Hernanik, orain Oian Dominguez, baloia berdenutik jaso, Beñat Arizeta, Arrozpide, ostikadatxoa bai, baina kontrarioak Madrildarre jaso dute, Anar Zeloseki orain, bere metrotxoke egin nahian, ostikadatxoa, erasokoa beti ere, eta gutxienez eragin du baloia aitzinera aurrera erortzea Madrilgo jokalariari, eta ondorioz Uztartze bildua Hernaniren alde. Okerezpanago Ander Iturriozi ies egin dio baloiak aurrera, eta orain Oian Dominguez baloiarekin presioa egin nahian Madrildarren defensan Hernani. Aipatu dizute guzkia dela presente hemen, Hernanin, zeru goian odei batzu, baina eurri arriskurik ez dut uste, nahiz eta batzuetan usteak ardia uste izan, eta han jarraitzen du jokoak eskuin aldean, Urumea ibaiaren alboan, jarraitzen dute 3 laurdenetakoek eskuko jokoan, ja 20 metroko lerroan sartu dira, Hernaniarrak, Adrián Sánchez, baloiarekin, kilo askoko jokalaria, Arroña, eta Oian Dominguezek eskuinera zabaldu du. Orain Unzuek, baloia jasotza, Uztartze ireki eragin,
abiatu dute beste jokaldi bat, Nartzelosegik Peru buru gaini, eta orain, Beñat Arizetak jaso du baloia, Punpala esterrez, Agetaraino bai, Agetaraino iaia heldu bai, baina ez dropa gauzatu. Albora bidali dute baloia defentsan, Madrildarrek, eta Armailaren aldeko alboko lerrotik jarriko du baloia jokoan Xabat Untzuek. Ilaratzea jokalari guztiekin, zazpirekin adegian, luze, eta hangi belean Xavier Lukasek bi eskutara jaso du baloia garbi, Uztartzela xoerakin, eta metro batzuk irabazi. Xavier Lukasek bera jaso du orain berdegunetik baloia, eta eskuineraz abiatu dute jokaldi Hernaniarrek Nartzelosegik ostikadatxoa, eta ailegatzen balin bada aukera parta plakatzeko, baina ez lortu dute Madrildarrek kontraeso abiaztea, hain zuzen ere joko zabaltzaileak, Xavier Gonzálezek, eta jarraitzen dute Madrildarrek ezkerra aldetik, Urumea aldetik, eskura jokatuz, epaileak zigor kolpea dirazi du Hernanien kontra, eta lehen ordura ordena bete da jada, Landare toki errubi zelaian, gaur jokoan den beste norgeagokan, hemen Hernanien, 3 eta 5 aurretik da Cisneros, baina beste norgeagokan, Larrozasen eta Gernikaren artekoa, mabitarritan hasi dena, nahiko alde hondiz ari da aurretik jarrita Gernika, 6 eta 18. Jarraituko dugu hemen Landareko partidaren inguruko gauzak kontatuz. Orain, Agetarako jaurtiketa egingo du Cisnerosek. Hain justu ere joko zabaltzaileak, Xavier Gonzálezek, baloia kokatu du. Arretari eutxi. Eta, zen norabide hartzen duen baloiak, badirudi ondo doa da, eta baita gauzatu ere, hortaz, 3 eta 8. Erranik luze jaurti du baloi hori, zangoz eta gainditu du Cisnerosen zelaiko edo esparruko 20 metroko lerroa eta Agetarako jaurtiketa izango du zigor kolpea alde duelako Hernanik. Baloia Beñat Arizetak kokatu du, Hagen kasik aurrez aurre, oso egoera aparta, 3 tantoak bereganatzeko, hori da. Beraz, zazpigarren minutuan egin duen saioa Cisnerosek, 10. minutuan Beñat Arizetak lehen zigor kolpea gauzatu du,
ondoren Cisnerosek eta orain berriro Beñatarizetak. Beraz, markagailuan 6 eta 8. Guk epailea gure informazioaren arabera, jaso dugun informazioaren arabera, epailea Carlos Guerrero da. Baina ez dakit oso ongi ote dagoen hori. Orain galdetuko diet hemen gibelean ditugun, ondoan ditugun kidei. Bitartean zelaien erdian jokoa. Cisneros eskura jokatuz armailaren aldera. Eta bigarren lerroko mardularekin egindu aurre Lucas Holinkotzekin. Orain berriro Pablo Floresek jarri du jokoan, ezkerraldera bideratuz jokaldia, eskura gibeleko jokalariekin, egia esan, kostatzen zaigu Cisnerosen elastikoetako zenbakiak antzematea, baina saiatuko gea. Jonan, Carlos Guerrero da, pailea? Ba, liteke izen horrekin egotea, ze Carlos Guerrero berez erranikoa da. Jokalari izan dako, ba? Eta ez dut uste hori denik, hori argi daukat. Baina baliteke, ba, izen berberarekin eta jarduera berberarekin beste bat izatea. Bueno, guk daukagun informazioarekin bate egingo dugu eta Carlos Guerrero epaileak agindu du zartze bildua Hernaniren 20 metroko lerroan erreka aldera. Goros eta LKS lantegien azpialdean Hernaniko laguntzaileak eta orain ostikadatxoa, arrozpidek, baina Cisnerosek laportu du baloia, orain egaleraino helarazi dute, Nikola Hinojosa jaso du baloia, otzartze irekia, Paulo Floresek ezkerra aldera, Santiago Zulek jarraitu du jokaldia, ia Urume aldera, Uztartze irekia, eta berriro Xavier González baloia jaso, eta ezkerraldi jokaldia, ia fasea egita lortu dute Madrildarre, baina lapurtu dute Hernaniarrek, Andan Zelosegik, Zangoz, hain justu ere, Cisnerosen 10 metroko lerroraino, orain 3. lerroko Andor Iturrioz jaso du baloia, baina zigorkolpea adierazi du Guerrero epaileak. Cisnerosen alde, zelaien erdialdean, eta itxuraren arabera, Albora bidaliko dute, Zangoz, bidaliko du Zangoz, joko zabaltzailea, Xavier Gonzálezek. Eta ondo bidali ere. Hain justu ere, Hernaniren esparruko 20 metroko lerroan, egingo baitute. Eskasa jartzeko jokaldia. Baloia Andres Markok eta erdialdea bidali ondoren, ez dute lortu hasiera batean baloia ez jabetzea, ez du lortu Xabat Untzuek baloia jasotzea eta jarraitzen dute urdinek erasoan. Eta nahiko hurbila ensego lerrotik 15 metrora eskura jokaldia, eskuin aldera eta zuloa daukate ensego egiteko, bai hoxe edo ez, bai. Egaletik egin dute sartze hori, eta Nikolas Hinojosak egin du eskuin egalean ensegoa. Nikolas Hinojosak Cisnerosentzat bigarren ensegua. Ez du bate erresa, alboko marraren
urbil, alboko marratik urbil duelako, enseuren transformaketa lortzeko aukera. Oso ezkerraldera eta jarraitzen du markagailuak. 13, 6 eta 13 Cisneros aurretik. 24. minutuan. Bestetik orain dela egun batzuk zendu zen, hiltzen Asio Arañari gogorarazi nahi nuke, Ordiziko jokalari ohia, gero entrenatzaile ere izan zen, Iruñean, eta gaixotasun luzeska baten ondorioz hil zen Asio Araña. Zenitartekoei eta hurbilekoei gutxienez gure goraintziak. Asio Araña. Azte pare bat hiru hiltzen. Gizon jokalari ateitsua 73 urterekin zendu da, edo zendu zen, hiltzen. Joakia ingurukoei guri oroimen sentikorrenak. Ez nahiz kontuatu, banan iraulak hemen gure teknikari galdetzen dite txartel hori atera ote duen, Arizetari, bai. Hogeita 5. minutuan beraz, Hernani jokalari bat gutxiagorekin norgehiagokan. Espainiako orezko B mailako elite multzoan, 6. jardunaldiko norgehiagoka hemen Landaretoki errugbi zelaian. Zigor kolpea. Guerrero epaileak adierazitakoa, zorionez Hernaninen alde. Eta defensa arintzeko ostika da luzea, baina ez da alboratera. Eta hasiera batean Ander Iturrioze jaso du baloia, eta orain ezkerraldera Cisneros erasoan ezker hegaletik. Berriro eskuinaldera, aurrelariekin tarteak aurkitu nahian, eta berriro uztartze irekia eragin ondoren eskuinera zabaldu dute jokaldia. Madrilgoek hasiera batean ez du Santiago Zule baloia jaso, baino lortu dute uztartze irekia irabaztea. Eta Ander Iturrioze baloia tinko jaso, eutsi, uztartze irekia, eta Xavier Gonzálezek ostikadatxoa luze xamar, eta azkenean lortu du Germán Lekubek, Hernaniko jokalaria, baloi hori harrapatzea. Baina uztartze bildua izango da Ensegulorotik 8 metrora, beti ere, kasu honetan, Cisnerosen alde. Baloia Pablo Floresek, eta esan dugun bezala, Ensegulorotik 6 metrora dute aukera Madrildarrek, beren 3. ensegua erdiesteko, bultzaka, Cisneros uztartze bildu horretan, metroak irabazi nahian, 3. errokoek ongi eutsi baloia, eta keinu egin ondoren, Pablo Floresek berak egin du ensegua. Keinu egin zuloa nahiko erraz ditu du, eta Cisnerosen 3. ensegua. Lehen zatiko 28. minutuan.
6 eta 18. Eta baita ensego gauzatzea ere, 6 eta 20 Cisneros aurretik. Hoi aurrera pasea izan zitekeen, baina ez du aipatu Guerrero epaileak eta jarraitzen du Cisnerosek defensa lanetan, 20 metroko lerroan. Orain eskura jokatzea erabaki dute, badakite jokalari bat gehiago direla hiru ordenetako lerroan, eta 40 metro irabazi dituzte, korrikaldian presioa sorraraziz Hernaniri. Jarraitzen dute eskuan, orain eskuin aldera, pase luzeska, baina jarraitzen dute baloiarekin. Ez, paileak uzartze bildua Hernaniren aldea adierazi du. Ez dizut aipatu, baina gaur zelaiak nahiko sarrera egokia lortu du. Zaletu desente hurbildu delako, gaurko norgeia aukara. Eta entzun duzuen bezala, animoak ere bai jokalarientzat. Bultza Hernani. Zelai erdien orain jokuan zuri gorri berdeak. Hernaniarrak alegia pase berezia egin dute Madrildarrek eta Hernani orain zelaia erdiraino ailegatu direlako eta kontraerasoan edo erasoan Cisnerosek metro batzuk lor ditzake uztartze bildori irabazi ostean. Joko zabaltzaile baloian eta aurrera pasea adierazi du edo zigor kolpea Guerrero epaileak. Sei eta 20 Cisneros, Colegio Mayor Cisneros Madrigo taldea, aitzinetik aurretik hemen landare rugby zelaian. Eta lehen esan dizuet, oraindik ere Beñatari zeta kanpon da. 10 minuturako egozidurako Guerrero epaileak. Xavier Lucase bikain jaso du. Eskasore bi eskutara. Eta ustazelaxoa eginda, osatuta. Metro batzuk irabazi nahian aurrelariak. Hernanik aurrelariak eta baita lortu ere 10 metro inguruan sartu dira Cisnerosen 20 metroko esparruan. Keinua eginda aurrera eta ezkerre galetik ensego egiteko aukera dute Hernaniarrek, ez aitzin pasea Cisnerosen alde ia ensego esparruan sartzea zirela Hernaniarrak. Arbitro ventaja.
Hernanik aukera izango du baloia lapurtu ondoren, baina ez dut lortu eta Cisneroseko 3. lerroko jokalariek giltzak zuzen ere baloia hartu eta ongi utzi eta uztartze irekia eragin eta orain albora Anartzelosegik hartu du baloia, baina gogoratu behar dizuet, joan den asteburuan emaitza hauek gertatu zirela, 5. jardunaldian Hernanik 59 galdu zuen, Gernikan Pasek Belenosek 36 eta 27 irabazi zion Larrozasi, San Kugatek etxean 3 eta 29 galdu zuen Liceoren kontra, eta gaurko Hernanien kontrarioak Cisnerosek 55 eta 58 irabazi zion Valentziari. Alajaina, markagailua handi xamarra. Gaurko partiden artean, bada bat jokatzen ari dena hain justu ere Gernika kanpan jokatzen ari da, Mabitarriten hasitako norgehiagokan eta momentuz irabazten ari dira Gernikarrak 6 eta 18. Hemen landaren jarraitzen du Cisneros aurretik eta gainera arriskoa sortuz orain eskuin hegalean Floresek baloia jaso, Peñakaritzete garrapatu du, baina ensego egin du berriro eskuin hegalekoak. Eskuin hegalekoak 37. minutuan. Oker esan dut, Nikolas Hinojosak egin du Cisnerosentzat bere laugarren ensegua. Sei eta hogeita bost aurretik Cisneros. Jarri du jokoan Hernanik zelai erditik ensegu ondorengo jokaldia antolatzeko, baina ez da biltza gaizki Madrildarrak gibelean eta baloia jaso, uztartze bildua eragin, eta orain zangoz jotzeko prest, baita hala egin ere Pablo Floresek, urrundu du eta orain Hernanik kontraerasoan, Anartzelosegi harrapatu dute eta epailea jokaldi hori zigortzeko moduko zela adierazi du, altxatu egin dutelako bien arte jokalaria, Anartz. Eta itzeiteagatik edo 10 metro atzerago Cisneros. Beñat Ariz eta baloiarekin, eta eskuinaldera jaurti du, luze ikusi duelako presan taldekidea, eta baita lortu ere,
Jokin Oleak, baloia jasotzea. Amaitzear da lehen zatia, oraintxe bete da arauzko denbora, baina jokaldia jarraituko du. Era bat bukatu arte. 6:25, markagailuan, aitzinetik, Cisneros. Oraindik ez da bai, oraintxe amaitu da, lehen zatia. Cisnerosen lagun zeu egin ditu. Eta aitzinetik, aurretik, 6:25. Bertaz, da 5 minutu barru edo, atzeden hartuko dugu, gogoratuz, lauen segin dituela Cisnerosek eta aurretik dela 6:25.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
Ez, informazio, bai. Eguerdion berriro doia danik arratsaldeon landare torki errubi zelaitik. Baliatuko dugu atseden tarte hau, jokalariak ez dira oraindik zelairatu, bigarren zatiari ekiteko. Baina komentatzeko zenbait gauza, lehen aipatu ditugunaz gain, partidaren hasieran Hernaniko jokalariek Euskaraldiaren aldeko, deia zabaldu dute pankartaren bidez, eta nazioarteari begira, Europako txapelketa ditugu jokoan jada, hain justu ere, final 8etan dira Europako kopa nagusikoak, eta han Inglaterrako Irlandako 3 taldeari dira lehian, Munster, Leinster eta Ulster, Inglaterrako 5, Northampton, Saracens, Harlequins, Leicester eta Sale, Italiako 1, Benetton Treviso, Frantziako Clermont-Ferrand, Arrochella, Toulon, Castres, eta Bordeleko Begles, eta Occitaniako Tolosa. Galeskorik ez da ari final 8etan, atzeko norgeagoketan partida hauek gertatu ziren. Northamptonek 26-24 irabazi zion Clermonti, Arrochellak etxean 24-25 galdu zuen, beraz Munster Irlandako taldea 24-25 garaile, Toulonek etxean 72-42 irabazi zion Saracensi, Irlandako Leinsterrek erraz emaitza alde handiko nagusitu zitzaion Inglaterrako Harlequinsi, 72 huts, Eskoziako Glasgowk Inglaterrako Leicester menderatu zuen, 43-19 irabaziz, Castrek 39 eta 37 irabazi zion Trevisori, Trevisok partida berezia egin zuen, eta gaur Bordele Begles Ulster, ordu bat eterrietan zen astekoa, eta arratsaldeko 4etan Tolosa Sale. Hoi dira final 8etan eta bigarren mailako txapelketan, Challenge deiturikoan, final 8etan Baionak etxean galdu egin zuen, beraz kanpoan geratu da, Bullsen kontra 22 eta 32. Beraz Baiona kanpoan. Eta final laurdenetako norgehiagoka bat erabakita dago, maila nagusian, Northampton eta Castres hariko dira elkarren kontran, liga regularrean Northamptonek 38-8 irabazi zion Castresi, baina hau apirilaren 11an jokatuko da final laurdenetako norgehiagoka, Northampton Castres. Eta hemen landaretok errobi zelaian, partidari hasiera emateko moduan da Guerrero epailea, gogoratu lehen zatian 6-25, oraintxe bertan, eman dio hasiera Guerrero epaileak, bigarren zatiari, Cisnerosek jarri doain justu ere jokoan, baloia, Hernaniarra saiatu dira jasotzen, baina aitzin pasea, aurrera pasea, eta ikusi zuen bezala, 18 zenbakiarekin, Beñat Etxarri, bigarren zati honetan zelairatu da. Beñat Etxarri batzuetan titularra izan da, eta gaur bigarren zatian, Cisneros erasoan eskuin aldera zabalduz, eskuko jokua egin nahian olaxeari da partidako zati handian Cisneros eskura jokatuz, eta jadanik lauen sego egin ditu beraz, markagailoan alde handetik 6 eta 25 bigarren zati hasiera honetan. Cisnerosek zanku bat hartu zuen mendean. Etxean irabazi ziolako zankugati, Cisnerosek alegia, 5 eta 24 hirugarren jardunaldian, lehen jardunaldian galdu egin zuen Gernikaren kontra Gernikan, 41 eta 7, bigarren jardunaldian, atsedena izan zuen, hirugarren jardunean esan dugun bezala. Cisnerosek etxean 5 eta 24 galdu zuen zankugaten kontra, laugarren jardunaldian, Liceo Frantzesek Madrilerren arteko derbian 30 eta 13 irabazi zion Cisnerosi, eta 5. jardunaldian, etxean Valentziari irabazi zion Cisnerosek,
45 eta 48. Cisneros lehen fasean, multzetako fasean, 3. postua lortu zuen sailkapenean, Liceo Francés Las Rozas Gibeletik, Madril inguruko multzo horretan. 2 partide galdu zituen, 9 irabazi eta 44 puntu bereganatu zituen. 11 jardunaldi jokatu zituzten multzo horretan, C multzoan, eta esan bezala Cisneros 3. sailkatu zen eta sailkatzea lortu zuen. Eta orain zigor kolpea Cisnerosen alde. Gutxi asko 45 metrora, agetatik 45 metrora. Eta 8 tanto gehiago eskuratzeko aukera izango du, eta baita lortu ere. Gibeleko jokalaria Santiago Tulel izan da, asmatu duena hagen hartatik sartzea. 6:28 markagailuan. Atzoko emaitza kontuan hartu ezkero, eta gaurkoak oraindik kontuan hartu gabe, jokoan diren 2 partidak, hauxe dugu sailkapen orokorra, 6. jardunaldian, esandako 2 partida jokatu ondoren, lehen postuan Liceo Francés, 5 partida jokatuta, 23 punto partida guztiak irabazi eta 2. Gernika, 5 jardunaldi jokatu eta 17 punturekin, 3. San Cugat, 5 partida jokatu eta 14 punturekin, Belenos 4. baina 6 partida jokatuta, 14 punturekin, 5. 4 partida jokatuta Las Rozas, 13 punturekin, 6. etxekoa, CMO Hernani 4 jardunaldi jokatuta, 9 punturekin, 2 irabazi eta 2 galduta. 7. Valencia da, 6 jardunaldi jokatu ondoren, 9 puntu lortu ditu. 8. postuan gaurko Hernaniren kontrarioa, Cisneros, 4 partida jokatu, 4 irabazi, 4 partida jokatu, 4 puntu, partida bat irabazi, 3 galduta. Eta 9. postuan, azken postuan Kataluniarra, L'Hospitalet, 5 jardunaldi jokatu ondoren, 5 partida galdu ditu, 0 puntu sailkapenean. Zelai erdian hemen Landaretok Rugby zelaian, jokoa. Gogoratu, 6 eta 28 aurreratu dela jada Cisneros. Eta erasoan dela, baina eskuko jokoan, ies egin dio baloiak 2. erdiari. Eta zein da 2. erdia? Pues Manuel Gutiérrez. 2. zati osoa geratzen da oraindik, eta ea ba. Ea ba, burua altxatzeko gai diren Hernaniarrak, esan bezala, bueno, aldaketa desente egin ditu, min hartu jokalari asko ditu, beste ba jokatu ezin da Beñat Iradi. Abezia, 2. errokoa, eta ja, Zait zenbat hautsia duela, segurazki denboraldi osorako izango da, utsunea, jokalari garrantzitsua, Hernanin. Abezia, ipatutako, pepelu esaten diote, Abezia. Ea ba, Cisneros erasoan, Hernaniko ensegulu errotik, Hernaniren ensegulu errotik, 18 metrora hor nonbait, hagen aurrean, uztartze irekia,
eskura jokatuz, eskuinaldera, errekaldera. Han Hernanik baditu ezinbesteko laguntzaileak, denboraldi aurrea egiteko, sarean, Urumealdeko sarean, zintzilikatu iragarkiek adierazten digute hori, Erleak, Segurlan eta asesoria, Zulaika asesoria, hoien azpialdean gertatu jokaldi hori, eta ondoan ere bai, Volvo etxe ofizialaren auto Suedia, lantegia, eta aseguruak, Mafre aseguruak dira guk hemendik dakusatzagun iragarkiak Hernaniren babesleak direlako. Orain, min hartuta Cisneroseko jokalaria Leon Gonzalo, eta bitartean etenaldia. Carlos Guerrero, adierazi du Cisneroseko kapitainak eskatutakoa, agetara jaurtiko dutela. Eta prest da Santiago Zulel jaurtiketa egiteko. Ensegolerrotik, Madrildarren, Hernaniren ensegolerrotik, 24 metrora, erresa, hagen aurrean. Eta 8 markagailuan Cisneros aurretik eta orain aukera aparta eta ez du utzik egin Gibeleko jokalariak Santiago Stulel. 6 eta 11 markagailuan Cisneros aurretik. Aldaketak Hernanin, Igor Etxeberria zeletu da, Arrozpide gutxi du zelaia. Postu aldaketaren bat izango da segurazki, baina tira, orain Lester ikusiko dugu. Baloia ateratzeko pres, eta Jokin Olea bigarren erdiak ostikatu, baina ez da pasa 10 metroko lerrotik, eta beraz Cisnerosek uztartze bildua eskatu du. Aipatu dizudan bezala nazioarteko txapelketetan, Europako Kopa Nagusiko final 8etan dihardute. Emaitzak aipatu dizugu eta gaur interesgarri izango da arratsaldeko 4etan Tolosa Seilen arteko norgehiagoka. Frantziako kate publikoa emango eta beste kate batzuk ere bai, beraz etxean bazaudete, xeri lasai eta partida ikusi. Cisneros erasoan hemen landare toki errubi zelaian. Ikusi duzuen bezala, sarrera Lucas Hollinginsek egin du, Lucas Hollingins, eta gilondo santudan abizena, baina eta jarraipena ematen ari zaio jokuari. Cisneros dagoeneko Hernaniren zelaian, 22 eta 10 metroko lerroen tartean. Partidako zati handi xamar batean Cisneros ari da erasoan, eta orain ere hortxe dihardute
aurrelariek orain utsuena bilatu nahian Hernaniren defensan. Hasiera batean lortu ere bai, baina Hernanien aldeko uzartze bildua izango da. Hernanin Tomas Infante ere zeleiratu da. Partida batzuetan hastapenetik aritu izan da Infante. Eta Untzueren ordez zelairatu da. Eten alditxoa. Orain gaur orpokatzaile postuan aritzen Xabat Untzuek zelaira utziko du. Hernani beraz Untzue anaiak zelaitik kanpo dira. Eta hagen aurrez aurre. Ensego lerrotik 18 bat metrora. Carlos Guerrerok zigorkolpe adierazi du Hernaniren kontra. Hagen aurrean gutxi asko 18 metrora, ea zer aukeratzen duten, eta Pablo Floresek agetara jaurtitzeko autua egin du, eta auto horretarako Santiago Stulel prest beste 3 tanto gehitzeko euren markagailuari. Eta baita eskuratu ere. 6 eta 34 aitzinetik Cisneros bigarren zatiko 15. minutua. Sei eta 34. Eta 4 ensegu eginda, beraz. Momentuz 5 puntu ditu sailkapenari begira Cisnerosek. Eta gora egiteko gogo oraindik madrildarrak. Zelai erdian dihardute bi taldeek jokoan, baina beti nagusi agintzen Cisneros. Eskuinera zabaldu dute, Urume aldera, baita pase arriskutsu egin arren jaso ere nola edo ala, eta hemen ezkerrera eskatzen ari dira, baloia bidaltzeko, zangoz, baina ez, eskura jokatzea erabaki dute, keinuak eginez, eta orain biziki tinko aurrelariak jokoan ikusi duzue, zen indartsu sartu den lehen lerroko jokalaria Moreno. Moreno ez, Nicolas Petros
ikusi duzu hor lehen erdien nola sartu den bikain, eta orain baloia eskuin aldera, erreka aldera, urume aldera, eta eten da jokoa, erranik jokalari bat min hartuta dau, momentuz, ez dugu antzeman zein den, jokalari atxeden hartzeko modua dute, errani jokalari binaztuta dagoelako, eta guk ez gara konturatu, baina ikusten duten bezala, 18 zenbakia, baina etxarrik gainditu du momentuko min hori, eta uztartze bildura hor bildu da. Tolosa garajeak Forren manatzaile ofiziala, edo lantegi ofiziala, Forretxearena, antxe azpian, iragarki horren azpialdean, uztartze bildua. Perfait ere, sare metalikoak egiten dituen lantegia, bake kafeak ere, hortxe ditugu iragarkiak gainean, eta orain Cisneros erasoan, gutxienez 18 metro irabazi dituzte eskura, baita orain ere eskura, bainat aritz eta saiatu da blokeatzen, baita lortu ere, uztartze irekia, ezkerregalean, ezkerregalearen parean, eta zigur kolpea adierazi du Carlos Guerrero epaileak, Cisnerosen alde. Eta getara jaurtitzeko autu egin dute Cisnerosekoek. Markagailua pesatzen dut, alik eta handien zabaltzeko asmotan. Eta Santiago Stulen izango da berriro jarriko duena jokoan, jarriko duena. Jaurti du, luze, gora, eta alde handiagoa lortuz markagailuan. 6 eta 37. Nahiko zaila izango du erranik markagailuari buelta ematea, eta sailkapenean behaldeko postuetan jarraitu beharko du. Orain partida jokatu horretik 6. postuan zen, eta 9 punturekin zen, eta gertatu diren markaia kontuan hartuta, Valentziarekin batera jarraituko du puntutela berdinduta, 9 punturekin,
Espainiako ohorezko B mailako multzo honetan, eliteen fasean dira, nahi duenak gora egiteko fase honetan, beraz, gauza larririk ez da gertatuko, galdu arren gaurko norgehiagoka. Hernani bestaldaketa ere gertatu da, Aieko Miner zelairatu da gaztea. Uzartze bilduan aritzen dena eta gauza bera, Julen Kano ere zelairatu da. Hernani zari gara jakina, eta Gaizkarri Zabalaga baita bera ere, 21 zenbakiarekin. Alboko sakea, Hernaniren alde, baina zailtasunak baloiaz jabetu alizateko eta azkenean uzartze bildua bai. Alde. Han badira beste laguntzaile batzuk, trasteroak alokatzen duen lantegia eta Iparra eta Telepitza. Horietenak, klub batek besteak beste dituen laguntzaileak beharrezkoak direnak. Garbi papergintzan ari den tal lantegia gauza bera. Eta orain Hernani erasoan, aspaldiko partez, eskura jokatuz, Cisnerosen 20 metroko lerroan, marran zen nahi dugu. Uzartze bildua, ezkertara zabaldu du Aieko Minerrek, eta orain Antxe Peñatetxerik ezkerre egalean hartu du baloia, sartu, metro batzuk irabazi, baina orain Cisneros defentsan ongi ari da, ezkerraldea zabalduko du Aieko Minerrek, baita Alboko marraren parean uzartze bildoa eragin, berriro Aieko Miner, baloia jasotzeko pres, Arzelosei hasiera batean, Julen Kano, baina defensan ongi diardu Cisnerosek. Horren seinale da, Hernanik ez dela lortu, ensaiorik egitea. Oraingoz, bi zigorkolpe gauzatu ditu Beñat Arizetak. 6 punturekin, 6 eta 17. Ea aspaldiko partez, Hernani erasoan hariko da Cisnerosen zelaian eta 22 metroko esparruan alboko sakea. Baita jaso ere, alboko sakean baloia, uzartze laxoa, uzartze irekia orain, eta rolariekin zuluak egiteko prest. Bizpahirugarren fasean, berriro uzartze irekia, Aieko Miner baloia ezkerraldera zabalduz, eta ensego lerrotik 8 metrora, orain bai eskura, Arzelosegi, baina momentuz Cisnerosek ez du inolako asmorik tartea guzteko. Errestasunak emateko Hernaniarrei. Aieko berriro. Tomas Infante baloia jaso, uzartze irekia, eta Beñat Ariztari orain aitzinera hori zaio baloia, baina lehendik adira zeukan Carlos Guerrero zigor kolpea. Azkar jokatu nahi zuen Arzelosegi, baina
jarraitzen du erranik, ensegua egiteko, partidako lehen ensegua egiteko, asmoz gogoarekin, eta oso hurbil da ensegu lerrotik, 3 kilometrora. Baloia berdegunetik jaso, eta orain badirudi ailegatzeko moduan izango direla, baina ezin zuenez, aurretik adierazi zuen Guerrerok zigor kolpea, eta zigor kolpea Hernaniren alde, ensegu lerrotik 7 metrora. Ea zer erabakitzen duten Hernaniek, uste dut eskura jokatuko dutela, itxuragatik. Eskuinera zabaldu, bainatari zentzen sartu da, baina berriz leku berera itzuli da, baloia eskuetan duela, eta paiak ea zer adierazi duen, gu hemen urruntxaman gaude, uste dute Uztartze bildua adierazi duela. Ea zigor kolpea eta jokalari bat, kanpora bidali du Guerrerok, 10 minuturako. Era zigor kolpea Hernaniren alde eta orain ere eskura jokatuko dute. Markagailuari begira zutelako gauza handirik egiterik agetara jaurtita, ensegu bat lortzea behintzat, animagarria izango litzateke. Uztartze laxoan, bultzaka, ensegu lerroaren iaia gainean, agetatik oso hurbil eta aurrelarien bitartez, sartu eta sartu eta sartu, baloia utzi, Uztartze bildua, ensegu lerrotik 3 kilometrora eta orain Anartzelosegi, eta baloia jaso bai Igor Etxeberriak, eskuinera zabaldu, baina ez dira ailegatu oraindik ensegu lerrora. Uztartze irekia, Cisneroseko ez dute Hernanik ensegua egin dezan nahi, eta orain bai. Eta orain bai. Partidako lehen ensegua, okerrez bagaude Igor Etxeberriak. Hamaika eta 37 ensegua Igor Etxeberriak. Beraz, bigarren zati honetan, uste dut lehen aldiz hurbildu dela ensegu lerroa Hernanik eta ensegu lortu du. Bueno, Arauzko denboran 30 minutu batzuk ere etenda geratu da partida eta luzatuko da. Uste genuen barrura zijoala, baina ez. Behatari zetak ez du lortu hagen artetik pasaraztea baloia. Beraz, Hamaika 37 momentuz, hori bai Cisneros aurretik. Bitaldeak berdintasunean direla jakinik multzo honetan, baina Hernani dituen hutsuneak eragin dute gaurko norgeia honkan behintzat Cisnerosek aldez handiz aritzea markagailuan. 27 eta 11 edo 11 eta 37 eta gainera
Orain ere, erasoan ikusten duzue irudietan, tarteka leku batzuetan hautsa ere arrotzen dela, beraz lehortzen hasia da landareko berdegunea. Cisneros Hernaniren 20 metroko lerro esparruan eta erasoan orain baloia Manuel Gutierrezek hartu du, baina aldez aurretik adierazu zen epaileak zigor kolpe Hernaniren kontra. Joko zabaltzailea baloia eskuetan, Xavier González eta Albora. Hor 5 metrora, Hernaniren segutil 5 metrora, saiatuko dira madrildarrak, orain arte behintzat ongi ari dira aurrean, hilaratzean jokalari guztiak, 7 jokalari, talde bakoitzak. Bikain, bi eskutara aurrean, hilaratzaren aurrean, eta Uztartzelaxoa osatu, zigorkolpe adierazia dauka alde, Cisnerosen alde, epaileak, eta hori adierazi du, zigorkolpea Cisnerosen alde. Hor aginduak ematen ari da Cisnerosko entrenatzailea zer egin behar duten jokalariek. Oiuka eta aukera ona da hor Uztartze bildua eragin eta irabazi. Albora botatea eskasetan ere jokaldi antolatu. Baloia eskura jokatu eta metrok egin aurrarien bitartez. Laster, Albora botatzea erabaki du. Madrilgo taldeak eta eskasa alboko sakea ona, bi eskutara jaso eta Uztartzelaxoa, hori da aitzinean baloia, hilaratzearen aurrean. Lortu dut Hernaniriek Uztartze irekia eragitea eta hortik orain zer, eskura zabalduko dute. Ailegatu dira, iaia, esego lerrora madrildarrak. Baina, zigor kolpea adierazia zeukan Carlos Guerrerok eta gainera txartel horia Hernaniko jokalariaren kontra. Poltsikora eraman du eskua. Eta Xavier Lucas kanpora zigortuta 10 minutuz. Horixe bakarrik falta zitzaien Hernaniarrei, azken minutu hauetan bat gotxa horrekin geratzea. Amaika 37. Arauzko denbora amaitzeko 5 minutu, baina bizpahiru minutu gehiago ere izango dira. 8 minutu berriro. Eskura. Bigarren lerrokoek, bikain jaso dute baloia. Lucas Hollingeatz eta baita 5. segoa lortu ere Cisnerosek. 31, 42. Partidako 5. Lehenbizikoan Nikolas Petrosek egin du, 7. minutuan, partidako 7. minutuan, eta geroztik beste 4 egin dituz madrildarrek. Gogoratu Madrilean elite maila honetan, badirela beste talde batzuk, Las Rozas, Liceo eta Cisneros 3. litzateke. Badakizuen multzo bakoitzan fase regularrean 3 multzo izan zirela eta 3 multzoetako lehen 3 sailkatuek bereganatu zutela elite mailan jarduteko aukera. Orain, ensegoaren transformaketa gauzatu dute
eta 11:44. Joan den igandean 49-15 galdu zuten, Erraniarrek Gernikan, 6 ensego jasota, eta ja da 5 ensego jaso dituzte hemen gaur Cisnerosen kontra. Ea ba. Neumatiko zuriak ere laguntza ematen dio Erraniri, alon lantegiak ere bai, txindokik ere bai, kompresoreak eta hori dena hor inguruan dituzte beraien iragarkiak. Eta Errani erasoan eskura metro asko eginda, hagen aurrean eta keinu batzuk, salto bat, jauzi batzuk egin ondoren, ezkerre galean, urume galetik ensego lerrora ailegatzeko metro bat, obi, eta uztartze irekien, ea zer antolatzen duen bigarren ensegoa egiteko. Aurrelarien bitartez, ekin eta ekin, baloi horren aieko Minerrek zabaldu du, Anartzelosegi sartu da, tartekatu da, ez da ailegatu ordean ensego lerrora, eta orain ezkerretara bai aieko berriro, eta hortxe dira, ensego egiteko. Eta baita lortu ere. Baita lortu ere, ekin eta ekin, jarraitu, jokaldia bata bestearen atzetik, eta azkenean, ensego egitea lortu du Erranik, partidako bigarrena. Burruka egiteak askotan, emaitza onak ematen ditu. Eta gutxienez, bigarren ensegoa egin dute Erraniarrek laburtzeko markagailuan. Beñatariz eta jaurtitzeko prest. Ez lortu, beraz hor geratuko da markagailua. 16 eta 54. 16 eta 54. Bigarren ensego egin duelako Erranik eta markagailuan pixka bat hurbiltzeko ensego egin duelako Joseba Diaz de Mendibilek. Esan dizuegu lehen sailkapenari begira, aldaketa hundirik ez, Ernanik jarraituko du 9 punturekin, eta Cisnerosek ere orain gaur lortu dituen 5 punturekin, 9 punturekin jarri dira madrildarrak. 5 partida jokatu dituzte, biak, Erranik eta Cisnerosek. Eta orain biak ere berdinduta 9 punturekin gaurko markagailu honek jarraitzen badut, ez dugu uste asko aldatuko denik. Beraz 6. postuan, 6, 7 eta 8. postuan, Hernani, Valencia eta Cisneros, 9 punturekin. Uztatze bildu azkeneko minutotan sartuta gaude, jada arauzko denbora gainditu dugu, baina lehen jokalaria nina hartuta egon den tarte hori gehitu behar zaio, beraz 3-4 minutu, hortxe. Lehen postuan Liceo jarraituko du, gaur ez du partidari jokatu, atsedena izan du, jarraituko du 23 punturekin. Bigarren postuan Gernika,
hogeita bat edo 22 punturekin, gaurko garaipena kontuan hartuta, San Cugat izango litzateke 3. postuan. Esan bezala, 6. jardunaldiko norgehiagoken emaitzak, jakinda Julen Kano eskasaren gibelean hemen landaren, orain ezego lerrotik 20 metrora erraniarrak erasoan, aurrelariekin jokatzea erabaki dute, eta aurretik adira ez zeukan zigorko Erraniren alde, Carlos Guerrerok, eta jokatzea izango litzateke orain, edo eskura edo alboko sakean, hori da, Beñetaritza eta baloiarekin. Handik ensego lerrotik hurbil, Erranik 3. ensego egiteko aukera bilatu nahi du. Gogoratu 16 eta 44 direla, eta arauzko denbora bete den arren, luzapeneko minutuetan bikain hartu du eskasen gibelean Beñat Etxarrik, uztartze irekia eragin, berriro aurrelariak lanean, jokatu nahien, eta haieko miner uztartze erdia agintzen, eta aukera daukate, metro batera daude, ensego lerrotik eta ensego egin du. Ensego egin du, okerrez banago Beñataritzetak. Hogeita bat, 44. Hiru ensaio egin ditu Erranik, eta orain baita gauzatu ere, reformaketa, eta amaitu da partida. Beraz, partidaren amaieran, 6. jardunaldiko norgehiagokan, Erranik 3 ensego egin ditu, eta Cisnerosek 5. Cisnerosek 5 ensego egin ditu, eta soilik bi gehiago egin dituenez, ez du lortu gehigarrizko puntua. Hortaz, sailkapenari begira, Cisneros geratuko da, Hernaniren azpitik puntu batera. Zergatik, azkeneko minutuetan, hobeto aritu delako Hernani, eta 3 ensego lortu dituelako. Bi gutxigo Cisnerosek baino, eta horrek eragiten du, Cisnerok ez lortu izana, gehigarrizko puntua 3 ensego gehiago egiteagatik. Ondorioz, Cisnerosek 8 puntu izango ditu, eta Valentziak eta Erranik 9 punturekin jarraituko dugu Erranik 6. puntuan, 7. Valentzia 9 punturekin, 8. Cisneros 8 punturekin, eta azkena L'Hospitalet. Tira, urrengo jardunaldi gaindeiratu emango diogu, 7. jardunaldian, hau izango da apirilaren 13an. Gernika Hospitalet, 12etan, San Cugat Hernani, CMO 12etan, eta 12an, larun batean, Liceo Valencia 4etan, eta Cisneros Las Rozas ordubietan. Beraz, Hernanik igandean jokatuko du, urrengo norgehiagoka, Katalunian, San Cugaten kontra. 8. jardunaldian, izango da etxeko urrengo norgehiagoka. Hernanik Madrilgo Liceo Frances talde hartuko du apirilaren 27an. Eta azken jardunaldia,
azkena, fase honetako azkena, gero kanporak eta jokatu beharko dituzte, lehenengo lau taldeek, maiatzaren postean izango da azken partida, eta Hernandik Valentzian jokatu dugu maiatzaren postean. Beraz, gogoratu gaurko markagailua nola izan den, oro har Cisneros nagusitu da, zati handi batean, eta hori esker posto segun lortu ditu. Azken finean, lehen zatian ja presentzia aurreratu da, 6 eta 25, eta partida hartuzira posto segun ditu Madrilgo taldeak. Azkeneko 10 minutu dela ordenean aritu da Hernani behar bada ondoen, eta hori esker, ez di utzi Cisnerosi ikarrizko puntua lortzen. Beraz gure partetik, datorren jardunaldia hemen izango dena apirilaren 27 izango da, Lizor Ratez taldearen kontra. Baina lehenago, apirilaren 13an, Katalonia jokatuko du Hernanik, San Kubaten kontra. Hemen jokalariak elkarrekin bakoitza bere korrotxoan bilduta. Eta gure partetik, esan bezala, urrengo partida arte, hemen Landanen jokatuko den aurtengo azken partida izango da Lizeoren kontra apirilaren 27an. Ongi izan!